Kaixo kazetaguneko adizkideak. Eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinen inguruan gatoz, zuzenean hizketan gure YouTubeko kazetaguneatik kanaletik. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure kanalean ikusgai dauzkazuela. Beraz, baten bat galdu baduzue, bertan eskuragai daukazue. Eskerrik asko kazetaguneko langileok osotzen dugun lantalde guztiaren partetik eta minutu entretenigarriak izan ditzazuela espero dut. Beraz, ekin diezaiogun gure gaurko gaiarekin aurrera. Eta gaurko gaia, zein da gure gaurko gaia? IoT gailuak, Internet of Things. Gauzen interneta euskeraz. Hau da, gure gaurko gai nagusia IoT gailuak izango dira edo gauzen interneta deritzona. Eta zeuen buruei galdetuko diezue. Zer da Enekok dioen IoT gailuak edo zeri deritzo IoT gailuak kontzeptu berri hau? Erreza, azken finean zeri deritzo IoT gailuak? Hau da, gauzen interneta, Internet of Things. Hau da, internetera konektatzen diren eguneroko objektuak dira. Objektu hauek datuak bilduko dituzte partekatzeko adibidez. Eta azkenean IoT gailua esaten dudanean zer deritzo? Ba imaginatu, oraintxe bertan ondoan duzuen telefono mugikorra adibidez IoT gailu bat da. Azken finean datuak hartu egiten ditu, internetera konektatu egiten da, eta datu horiek partekatzeko, konpartitzeko aukera dauka. Beraz, IoT gailuak, hau da, internetera konektatu daiteken edozein aparatu, edozein gailu. Hor pantailan adibidadeko zue, ba imaginatu etxeko argia, telefono mugikorra, edozein gailu izan daiteke IoT gailuak. Azken finean, IoT gailu hauek, hau da, sentsore bat duen hardware pieza bat baino ez da, hau da, sentsorea duen hardwarea eta interneten bidez datuak leku batetik bestera transmititzeko aukera dauka. Azken finean, edozein gailu izan daiteke IoT gailu. Azken finean, internetera konektatu badaiteke IoT gailua izan daitekelako. Eta gauza da, gaur egun, geure inguruan IoT gailu asko dauzkagula. Eta hurrengo minutuetan nik adibide asko jarriko dizkizuet. Baina laburbilduz, internetera konektatu daiteken edozein aparatu. Edozein gailu da IoT gailu deritzona. Azken finean, sentsore dalakoa dauka eta honen bidez, hardware pieza hori munduarekin konektatu daiteke. Definizio azken finean, hau da, sensoreak software edo beste teknologia batzuk dituzten objektu fisikoak dira, interneten bidez beste gailu edo sistema batzuekin konektatzeko gaitasuna dauka eta azken finean konektatu eta gero datuak elkar trukatzeko aukera. Gailu horiek aparatu edo hardware horrek sentsore txikiak dauzka. Imaginatu etxeko elektrotresnak edo fabrika baten industria makina batek izan dezaken sentsorea eta horren bidez, internet bidez
konektatu eta datuak hartu daitezke. Eta azken finean, helburua informazioa biltzea, informazioa partekatzea, makina bat automatizatzeko eta urrutiko kontrol baten bidez kontrolatzeko. Azken finean, IoT gailu hauen atzean, zer dago olako datu base bat, eta datu base hauek IoT gailu horien datuak gordeko ditu. Adibide batzuk, erloju adimendunak, relojes inteligentes, bihotz taupadak edo pausuak zenbatzeko, hau da, egunero erabiltzen dituzuen erlojuak, etxeko leihoak, etxeko argiak, kentzeko domotika aparatuak, etxea imaginatu garbitzen dizuten robotak, lepokoak, hau da, zeurekatuak edo zeuretxakuak izan daiteke lepoko bat, zer jaten duen ikusteko, nola dagoen ikusteko. Hau da, imaginatu landaleak dauzkazuela, landariek izan ditzaketen sensoreak, hau da, ur falta antzemateko, berziklapenaren munduan ere hondakin kiloak neurtzeko erabiltzen diren zabor edukiontzi adimenduak. Produktuen iraungitze data kontrolatzeko, hau da, kaduzitatea, segurtasun sistemak, haizean ikus ditzakezuen dronak eta baita ere mugikor eta tabletak. Gauza da, egunez egun, IoT gailuz inguratuta gaudela, ondoan dauzkagula. Hor adibidez, nik argazki batzuk jarri dizkizuet. Dronak, mugikorrak, erlojuak, robotak, etxea kontrolatzeko domotika sistemak. Guzti horiek internetera konektatuta dauden aparatuak dira, hardwarea dira, eta horren bidez datu batzuk gorde egiten ditu. Horrez gain, hor badekozue, imaginatu, oskailua kontrolatzeko aparatu bat, betaurrekoak, hau da, adimen artifizialeko betaurrekoak, guzti horiek IoT gailuak direz. Medikuntza munduan ere gero eta IoT gailu tramankulu gehiago erabiltzen dira. Azken finean guri imaginatu aparatua jarri, horrek geure datuak kontrolatu eta medikuak bere tabletean datuak jasoko ditu guri jarraipena bat egiteko. Azken finean ere, medikuntza munduan ere, IoT gailu gero eta gehiago dauz. Horrez gain, nekazaritzan, abeltzantzan, gero eta IoT gailu gehiago erabiltzen dira. Imaginatu, dron baten bidez, geuk soroan jarri duguna kontrolatzeko, jarraipena emateko, edo gure mugikorren bidez, imaginatu ortu bat daukazuela, ortu horren temperatura kontrolatzeko, ur nivela, eta gero eta gauza gehiago. Beraz gogoratu, gaur egun IoT gailuz inguratuta gaudela, eta horrek azken finean bizitza erraztu egiten digula. Birziklapenaren munduan, hau da, kontenedores inteligentes dalakoiek ere gero eta gehiago ezartzen ari dira, segurtasun kamerak, gogorazu, segurtasun kamerak non nahi dauzela, eta grabazioiek datu base baten gorde egiten diela. Edo imaginatu zeuketxean jarri duzun kamera bat mugikorraren bidez kontrola dezakezula. Eta horrez gain, industriaren munduan. Industriaren munduan gaur egun gero eta mekanizatuago dago. Eta horren artean IoT gailuak dauden. Izan ere, zeuk imaginatu enpresa bat daukazula eta makina baten funtzionamendua eta zeuk etxetik bai ordenagailutik, zel mugikorretik ikuskatu ahal izateko. Beraz, non nahi dauz IoT gailu hauek. Eta imaginatu etxan ere txakurra edo katua duzuela. Zeuen mugikorretan badauz
zeuek txakurra edo katua kontrolatzeko aplikazioa. Izan ere azken finean lepokoak saltzen dituzte, lepokoak jarri eta zeuek mugikorrean jarriko duzuen aplikazio bat dela medio, zeuen maskota kontrolatzeko aukera izango duzue. Imaginatu geolokalizazioaren bidez, maskota galdu eginda. Non dago gure maskota? Mugikorraren bidez topatu ahal izateko. Edota, etxean duzuan bazkaltzeko makina bat, mugikorraren bidez kontrolatu, hau da, zer jaten duen, edota botoiari emon, eta bera katuak etxean janaria izan dezan. Azken finean hauze mundu bat da, eta aukera asko dauzkazue. Bai, nibela handinetatik txikienetara. Horrez gain, badaz aukera gehiago. Ikus ditzagun adibide batzuk pizkanaka. Etxe adimendu da, hau da, etxe inteligente dalako, hau da, etxean temperatura automatikoki jartzeko. Zeuen telefono mugikorretik argiak kentzeko. Zeuek etxetik termostatu bat dela medio kalefazioaren temperatura igotzeko ala jeisteko. Hau da, gailu asko dauzkazue, etxean ipinteko gailuak, danak bai ordenagailu mugikor edo tabletik kontrolatu ahal izateko. Hor adibidez, badakozu eredua, temperatura, musika, ordenagailua pizteko, adibidez, nik badekot ezagun bat, eta etxera joaten duanean, ez dakitzea aparatu martxan ipinten dau, adibidez, imaginatu etxera heldu, eta termostatua edo kalefazioa jarrita dagoenez, etxera heldu, eta ja etxea bero izan dezan. Horrez gain, hor badekozue aukera gehiago, wifia dala menio, hori bai, hau erabilializateko etxean wifia izan behar duzue bai ala bai. Kamera, telebista, argia, temperatura, edo zer gauza kontrolatzeko aukera izango duzue gailu hauen bidez. Azken finean bai, hori bai, gailua erosi beharko duzue, termostatua, entxufe inteligentea dalakoa. Gero zeuek mugikorrean aplikazioa instalatu eta mugikorre aplikazioa dala medio gauza guzti hauen kontrola eramateko aukera izango duzue. Beraz, hau zer bada iozgailu hauen eredu edo adibidea. Adibide gehiago, gailu eraman garriak, hau da, imaginatu jarduera fisikoa edo osasuna arakatze dituzten erloju adimenduak, bihotz maiztasunaren monitoreak eta osasunaren jarraipena egiteko beste gailu asko. Gailurik erabiliena, imaginatu, erlojua, erloju inteligente dalakoa. Hor adibidez, argazkia jarri dizuet. Azken finean, hau da, kiroletako iozgailuek zentsore eramangarriak dauzkate. Lehen aipatu dizkizudan zentsoreak, babeskaskoaz, hau babesak eta kiroloinetakoak bebai. Azken finean, helburua zein da, kirolariaren errendimendua eta eraginkortasunaren aurrerapena neurtzea. Azken finean, gauzen internetek, gailuek internetera konektatu egiten ditu eta denbora errealean komunikatu egiten da. Azken finean nik erlojua jarri, korrika hasi, erlojuak, datuak hartu egiten ditu zentsorea dala medio eta niri datuak ematen dizkit, nik neure errendimendua ikuskatu ahal izateko. Azken finean, laburbilduz, sensoreak bai, baina zertarako errendimendua neurtzeko. Kaskoak eta hau babesak, hau da,
erlojuak, inpaktuak neurtu egiten ditu eta niri inpaktuak aztertu eta gero emaiz batzuk emango dizkit. Horrez gain, kirol oinetakoak, abiadura, lurraren inpaktuak eta irrinbo aldaketak neurtzeko. Protesi eta ortesi adimendunak, hau da, kirol egokiturako protesi eta gauza guzti hauek azken finean naiz eta kirol adimendua erabiltzen baduzue, aukera asko dauzkazue. Ekipamendu egokituak, hau da, kirol egokiturako zentsoreak. Hau da, imaginatu kirol egokitua praktikatzen duzuela, hauz egiteko ere aukera asko izango dituzue. Imaginatu gimnasioan aurkitzen dituzuen kardio makinak, hauek ere internetera konektatuta egoten dira. Pantalla izango duzue eta bertan emaitzak jasoko dituzue. Izan ere hauek zeuek internet edo wifia dara medio erlojura konektatuta egongo baita. Eta nik momentuz ez dut erabili, baina ropa inteligente, erropa adimenduna, hau da, internetera zentsore bat dara medio konektatuta dagoen erropa. Azken finean horrek gu neurtuko gaitu eta emaz batzuk emango dizkigu. Beraz, ikusten duzuen moduan aukerak zabalak dira. Kirola praktikatzen baduzue, gailu asko topatuko dituzue. Azken finean, emaitzak jasotzeko. Errealitate virtualeko betaurreko asko eta asko ere topatuko dituzue. Azken finean, betaurreko horiek beti ere internet dara medio konektatuta egongo dira. Hor konexio bat egongo da, izan ere. Zertarako IoT eta errealitate virtuala konbina daitezken prozesuekin elkarrera egiteko eta erabakiak hartzeko. Hau da, errealitate virtuala eta errealitate areagotuak konbinatuz ingurumen bat sortuko dugu eta guk azterketak egin ahal izateko. Adibidez, industriaren munduan ikaslek betaurrek hauek erabiltzen dituzte. Imaginatu betaurrekoak jarri eta makina batean zaudela ikusteko eta imaginatu makina erabilteko. Azken finean errealitate virtual bat izango da. Makina baten ez zara egongo, baina makina hori erabilteko aukera izango duzu, makinan ez egon arren. Azken finean, aktibo zentzonetara bideratu daitezken denbora errealean informazioa jasoko duzu. Imaginatu helikoptero bat ikasten, helikoptero bat pilotatzen ikasi nahi duzula, imaginatu, ikastola joan baino lehen, betaurrekoak jarri, aplikazioa instalatu, eta imaginatu helikopteroan zoazela, zentsoren bidez, eta berau erabilteko aukera izango duzu. Beraz, hor badeko zue beste eredu bat. Industriaren munduan, hau da, makinetako zentsoreak, makina horien errendimendu hori monitorizatu eta beharrezkoak diren mantentzenanak iragarriko dizkizue. Imaginatu etxean zaudetela, baina makina batek arazoak dauzkala eta zeure gailuan jaso egingo duzu holako notifikazioa makina horrek arazo edo behar izan bat duela esanez. Hau da, inventarioak kudeatzeko sistemak, produktuak automatikoki arakatzen dituztenak. Beraz, industria munduan ere, IoT gailu hauek asko erabiltzen dire. Hala ere,
Beraz, industrial munduan, gailuak eta makinak internetera interkonexioa, azken finean zertarako beti ere automatizazioa eta produktibitatea hobetzeko, azken finean gailu adimendunak, hau da, hauek sentsore edo etiketa batzuk izango dituzte eta sarera konektatuta egongo dira, denbora, beti ere denbora errealean, datuak bildu ahal izateko eta aztertzeko. Datu hauek gordetzeko eta beti ere emaitzak hobetzeko. Azken finean beti ere emaitzak hobetu, arazoak aurreikusi eta hauei konponbidea azkarrago eman. Hori da helburua. Onurak eraginkortasuna eta produktibitatea, aktiboen kostea murriztea, langileen segurtasuna indartu, produktu berriak atera eta kontsumitzailea, hau da, zeuek edo nik, hobeto ulertu. Aplikazioak segurtasuna, informazioa kontrolatu, errendimendua hobetu, arazoak aurreikusi, kalitate prozedimenduak hobetu eta etorkizunera begira, zeu kontsumitzaile moduan ulertu beti ere hobetzeko. Hiri adimenduna, ciudades inteligentes, trafikoa automatizatzeko, airearen kalitatea detektatu eta hobetzeko, beti monitorizazioan eta zentsoetan oinarrituz. Azken finean, gauzen interneten teknologia hirietan zer deritzo? Guri, hau da, herritar moduan geure bizi kalitatea hobetzeko, azken finean, denbora errealean, zentsoren bidez, gailuen bidez, imaginatu airearen kutsadura antzemango du, trafikoaren nivela eta hori egin eta gero datu batzuk jasoko ditu eta datu horietan oinarrituz beti ere hobetzeko eta etorkizunera begira neurriak hartu eta beti ere geure bizi kalitatea hobetzeko. Azken finean, trafikoa kudeatu, hondakinen kudeaketa, hau da, birziklapena, uraren kudeaketa, argi publikoa, argia noiz jarri, noiz kendu, segurtasuna, kameren bidez, eraikinien argiztapena eta baita ere berogailua, hau da, imaginatu, eraikin publikoen kalefazioa, udal administrazioa betzeko eta baita ere espazio publikoak. Onurak, trafiko pilaketak, zabor bilketa, airearen kalitatea, erregai kontsumoa murriztea, ingurumen inpaktua gutxitzea, baliabide naturalak hobetu, kostuak murriztu eta azken finean gure bizi kalitatea hobetu. Beraz, ciudades inteligentes dalako hauen atzean egiteke asko dago, gauza asko dago oraindik egiteko. Eta gure eguneroko bizitzan, zure eguneroko bizitzan, geolokalizazio gailuak, hau da, imaginatu, galdutako pertsona bat aurkitzeko, etxean gazi ezak edota gailu elektronikoak astunak antzemateko, segurtasun zentsore, argi, alarma eta kamarak, animalien monitorizazio, hau da, geure maskota galdu den, zer janduen kontrolatzeko, sarraila adimendunak, hau da, sarrera atea izteko edota irekitzeko, imaginat norbaitek zuri deitu eta zeuel mugikorretik atea zabaltzen diozula. Osasuna, odol presioa, gozea, mugimendu fisikoa, oxigen maila, gertaera larriak kontrolatzeko gailuak. Beraz, osasun mailan ere gailu asko topatu ditzakezue. Eta baita ere,
airearen kalitatea monitarizatzeko gailuak. Beti ere, hor kalean dauden zentsoren bidez eta zentsoren atzean dauden iotgailuen bidez. Bide segurtasuna, hau da, baimendutako muga gainditzen bada, ibilgailuen abiadura kontrolatzeko, konektatzeko etxe tresnak, hau da, imaginatu, robot aspiragailu, oskailu, mikrowin, azken finean gogoratu etxeko tresnak ere, iotgailuen bidez, internetera konektatzeko aukera daudela, hauek kontrolatu ahal izateko. Arropa adimenduna, ropa inteligente, hau da, pertsona batek egiten dituen kilometro guztiak zenbatzen dituen oinetakoak edo jarduera fisikoan gure izerdia kudeatzen duten kamiseta edo arropa adimenduna. Betiko laguntzaile virtualak, Google Home, Alexa edo Siri esate baterako, eta baita ere gaur egun etxean daukazuen edota edozein momentutan eros dezakezuen smart telebista adimenduna dalakoa. Beraz gogoratu, iotgailu asko dauzkazula beti ere eskuragai eta gure inguruan dauzela. Labur bilduz eta gaurko hitzaldiagaz amaitzeko gauzen interneten etorkizuna, zein da guzti hauen etorkizuna, izan ere teknologia gogor dator eta beti ere adi tentuz, adi ibili bargara. Izan ere guzti honen atzean zer dago adimen artifiziala. Hau da, adimen artifiziala hor integratuta dago eta azken finean aukera asko izango dituzue. Zein da koska? Nik erloju bat jartzen dudanean eta erloju hauek adimen artifiziala medio datuak hartu egingo dituela. Eta datu horiek nire datuak datu base baten gordeko direla. Azken finean gogoratu adimen artifiziala galako hau ikasketa automatikoa praktikatu egiten du eta egunak pasa hala gero eta gehiago ikasten duela. Beraz gogoratu datu hauek, iotgailu hauek datuak hartuko ditu eta inteligentzia adimen artifiziala medio datu base baten gorde egingo dira pizkanaka. Eta beraz zein da betiko galdera, non dauz datu horiek? Beraz gogoratu ere, tentuz eta adi ibili behar garela. Izan ere, segurtasuna eta konfiantza. Gero eta segurtasun gehiago dago. Azken finean, ziberseguritatea galako hau, beti ere lehentasuna izango du iotgailu hauei dagokienez. Baina hala ere, gogoratu, kontutan izan behar dugula segurtasuna. Irtenbide sendoagoak garatuko dira egunez egun. Baina kezka hain ere beti hor egongo da. Hala ere, gogoratu, lasai egon zaiteztela. Ni badibidez, badekot mugikorrean etxeko argia eta etxegan kamera bat eta inoiz ez dut arazorik izan. Baina ere, segurtasuna eta konfiantza kontutan hartu beharrekoak dira. Enplegu eta industrian gogoratu, gero eta gehiago erabili egingo dela. Manufaktura industria, logistika eta beste arlo batzuetan. Mantentxe lan prediktibo hornikuntzakatea, gogoratu iotgailuak, hor ere industrian sartu egin direla eta gogor dauzela. Konektagarritasuna, azken finean gogoratu, dana konektatuta dago, kotxea konektatuta dago, telebista internetera konektatuta dago, erlojua, etxean dugun oskailua, enpresa bateko makina, gogoratu, 5G teknologiak
konexio abiadura azkarragoak ekarriko dituela. Eta gogoratu, IoT gailu aplikazio gero eta gehiago. Momentu honetan, 5G da erabiltzen duguna, 4G, baina gogoratu, hurrengo urtean 6G, 7G, honek ez dau eta abiadura egunak eta urteak pasa ahala azkarrago doala. Hau da, mundua urteak pasa doala azkarrago doa. Beraz gogoratu, konektagarritasuna, jasangarritasuna eta lehen aipatu dizuedan ciudades inteligentes, hiri adimendunak. Gogoratu hau, etorkizuna begira, nahitaezkoa izango dala. Hau da, ciudades inteligentes, sentsore eta gailuak, dana konektatuta. Zaborontzietara, kametara, airearen naturaltasuna kudeatzeko, trafiko, kotxe, gogoratu, jasangarritasuna. Honek teorian, hiriak hobetuko ditu eta geure bizimodua hobetu. Beraz, gogoratu, IoT gailuak, interneten bidez konektatu dauzen edozein gailu, osasun, garraio, enpresa, etxean eta eguneroko bizitzan erabiliko dituzue. Naiz eta jakin, analiz eta ez jakin. Etorkizuna heldu da eta azken finean egunero konektatuta gaude. Beraz gogoratu, 1000 IoT gailu dauzkazuela. Edozein gailu, IoT gailu, izan daiteke beti ere konektatzeko aukera baduzu. Mila esker gaur kafetaguneagaz egoteagatik, egizue klip eta aldatu txipa eta gogoratu sare sozialetan ikusgai gaitzakezuela, baita ere zeuen herrietan eta baita ere interneten web ataria eskuragai daukazuela. Mila esker gugaz egoteagatik eta adi egon zaitezte izan ere kafetagunea egunez egun erronka berriekin bai dator, bai, zeuen herrietan edota saretan. Egun ona izan dezazuela eta laster arte.